Zaldunbordako makrodendaren proiektua ez da gelditu pandemiarekin. Osasun krisiari aurre egiteko ari gara lanean. Krisi ekonomikoari eta sozialari erantzuteko erabakiak hartu behar ditugu. Batzuk epe motzean, baina beti ere epe ertain luzean pentsatuz. Kontsumismo modeloa ere birplanteatzeko garaia da. Hau aldatu gabe, berriro ere akats berdinak errepikatuko ditugu. Zaldunbordan natura eta ingurumena kaltetuko dira. Leku babestuak eta korridore ekologikoak suntzituz. Trafiko fluxu pribatuak biderkatu eta kutsadura atmosferikoa gehituko dira. Eta min handia ingo zaio bertako komertzioari. Krisian zeuden, okerrago aterako dira honetatik eta proiektu honek kinka larrian utziko ditu. Beraien desagerpenarekin gura auzo eta herrien bizitza kaltetu aterako da. Legebiltzarrean aho batez onartu zen horrelako makrodenda gehiago iriketzearen aurkako legea. Denok ari gara esaten bertako komertzioa eta denda txikiak apoiatu behar ditugula. Natura eta ingurumena errespetuarekin tratatu behar ditugula. Ados gaude berehalako laguntzak behar dituztela ekonomikoki kaltetuenetakoak izango diren autonomo eta langile hauek. Bono dendak, diru laguntzak, kanpaina bereziak ondo daude. Baina ez dute zertarako balio, aldi berean Zaldunborda bezalako proiektuak bultzatzen baditugu. Oxigeno pixka bat gaur, bihar hiltzen usteko. Izan gaitezen koherenteak. Eta benetan defendatzen baditugu bertako komertzioak, esan diezaiogun ez Zaldunbordari.